Ez dakit jogurra egiteko esnea, zenena izango den Loreana, Mercedesena, edo agian Mariarena. Ez, horiek behien izena dira, gaur Arantxak ekarri jogurra hau, eta ikusi zet jogur eharra, eta gaur nerekin egongo da kosinatzen. Ez Mercedes, ez Lorea, baizik eta Arantxa, Goenaga esnekiko ardurauna. Ai, ama, ze jogurre harrakarre du. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Arantxa, ongi etorri, zer moduz? Ondo, oso ondo, mila esker. Arantxa, Goenaga esneketatik etorri da, eta ez da eskutzik etorri, nola ez. Ekarri digu hemen jogurra, elkarrekin ehundoko pastela ingo dugu jogurrana, eta kontatu zenbat behien artean da, noiztikan zaudete zuek? Jogurt artean, esnet artean, eta behit artean hobeto zen da, ez da? Bueno, baina, 40 urte da mazkigu. 40 urte? Bai, 1983 urtean hasi zian gurasoak, jogurra iten, garai hartan hartu zioten releboa, eta ordundikan, hementxe. Hortxe martxan, eta gelditu gabe, ez da? Hori da. Eta ordundikan, lehenotikan ja esniak inibiltzen zinaten, hor jogurrakin hasi zinaten, hor nola izan dira urratza hauen? Aiton amonak baserretikan bizizian, eta behi batzuk bazituzten, eta amonak esne hori bretxan saltzezun. Eta gero, hori da, relebo hartutakoan gure gurasoak, orduan hasi zian jogurra ekoizten eta saltzen. Ze ona. Bueno, bakizue, Goenaga jogurrak ze famatuak dian, ze onak dian, eta gaur horrekin ingo du, ehundoko pastela, eta lagungarri bezala, pare bat gauza ingo izkio. Ados? Oso ondo. Adi lagunak zaio, bikaina datorreta. Bueno, lagunak, eta Arantxa, garatuko izuz pausuz nundik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, pudina iteko, pudina o jogur pastel hau, pudin antzeko bat izango da, horregatik ditu diot horrela, erresa da, izango da, jogurra, botako jau bertan azukria, bai nilan mamila botako jau, pepita guztik bertara, botako deu artoirin txurilla, arrautzak, eta laranjan azala. Ingo deutanan astu, molden sartu, laberatu, 160 graduta, 40 minutu. Eta gero ja, ateako dugu gotzala honian, desmoldatzeko eta plateraratzeko. Baina esan deun bezala, 2 lagungarri ingo izkio. Bat izango da, sagar konpota bat, eta bestia izango da, kranbel bat, gaieta puskatu bat. Hemen ingo deuna da, zuritu, laukitxuak atea, gurinetan sukaldatu, pixka sukaldatzen dianean, azukre botako jo, karamelizatuko ditugu, eta gero amaitzeko, txakoli pixka bota, eta kanela. Hori gero pastelan gainean goiadak ahar bajartzeko. Bueno, jogurran gainean gartzeko ere bai, ez da? Bai. Bueno, eta hoi gutxi balitz, gaietatxo bat ingo deu, kranbela deitze zaiola, gaieta puskatu bati. Eta hoi iteko ingo deuna da, irinetan, gurinan astu, eskukin ingo deu. Danan asten jungo gea, baitare azukre eta armendolen irina botako jo, hoi denan astutak haunian, ingo deuna da, bai nintxaurrak eta pistatxuak, labanakin pixkan moztu, puskatu, berta bota, eta zagarra ebai, leheno indeun bezala, zurituta, lauki txikitan, eta hoi gio, sartaian ingo dugu gaieta hori. Eta besti gabe, hormenta horri jaskau, gainean dotore jarri, eta usai goxio emateko. Ados? Oso ondo. Zukalden zemuz moldatzezea? Bueno, pixkate itzegean normalean, gila esan gizona zukaldatzen du, baina, bueno. Bueno, hemen bueno esateuna ondo ibiltzea. Zerati, gaizki esateuna nahiko ondo ibiltzea. Bueno, nik ungo naiz pudila martxan jartzen, eta zu lagunduko jazu behitu. Zagarrau martxan jarriko deu, emango izu zuri gailua, hola banakin moldatuko zea. Zu nahi desuna, hor dakazu labana, eta hemen zuri gailua. Vale? Inberezuna da, lauki txikitan. Vale, osoikan edo... Azalak enduko jau, bihotzak enduko jau, eta bestiak eningo dugu, vale? Bueno, eta ni, esan bezala, arteko boltxo bat, eta hasiko naiz, nazketa egiten, pastela egiteko. Bueno, Arantxa, taldi berien mingaina eman berdio, konta iguzu, zenbat behien artian ibiltzera? Bueno, aurrena, nun dago Goenaga esnekiak, nun dago kokatua? Gu Donostian bertan gaude. Donostian, ondarretatik 5 minutura gaude. Igara auzuan,
eta bertan daukagu bai ikuilua, eta baita baserrian bertan egiten dugu jogurra. Betidanik horregon da zuen baserria. Bai. Zer da, aitan aldetikan, aman aldetikan, ondundikan zaudete hor? Aitan aldetikan. Aitan aldikan. Jakitea noiztikan daun baserria hor? Bueno, baserria aurretikan, baino gure aiton amonek 1952an. Uste erosi zutela. Ados. Hori da. Bai, orduan zuen atzekoak ez zeuden hor, baino aita eta ama bai. Bai, hori da. Ados. Bale, eta aita eta ama horrea juntzian, behi baserritarrak zian, edo herrikoak zian, edo nolatan juntzian area? Bueno, aiton amonak bai, baina nire gurasoak erreleboa hartu zutenean, aita automozio mundutik zetorren, eta amak enpresa batean lan itezun, kontabilidade administrazio moduan. Osea, behaientzako aldaketa izan zen. Bai, hori da. Eta nolatan sartu zitzen ideia hori, edo nola izan zen urratz hori, kontatu aldizu ezekula? Bai, bueno, beti aitak esatezunean baserria hartu bertzula, azkenean esneak orain bezala prezio oso bajua zeukan. Eta esneakin irabaziko zunenakin gutxi zala pentsatzen zuen. Orduan pentsatu zuen multiplikatzea. Litro bat esnetikan, 8 jogurra teatzea. Ona. Bai, transformazio horrekin, bizi modua hobetzeko enian, ez da? Bai, eta gero beste oso garrantzitsua ere, azkenian baserritikan bizi geranok ere, saltzen deguna, egiten degun horren salneurria guk jartzea. Eta hori izan beste puntu garrantzitsu bat, aitak ikusizuna, aitak eta amak ikusitzen dena, eta hortikan hasizian. Bikain. Arantxa, zuen usteat egian, ze behin motakin hasi zinaten, da guain badakit aldaketan bat indezuela, ez da? Nola izan da transizio hori? Bai, gure aiton amonek Bron Suiza errazako behia zituzten, mene Euskal Herrian baserri askotan zeuden lau bost behi, eta horiek zian Bron Suiza errazakoak. Asko zeharraza Bron Suiza... Bron Suiza zein da, grixo jantzeko hori dana? Marroiska hori, bai. Suiza deitzen zaiona? Hori da, Suiza bai, hori da, bai. Bron Suizo, razapardare bai deitzen zaio. Eta horrek esne gutxiago ematen du, baina bai aragitako ona da ere, eta gero lehen erabiltzen zen lanerako ere. Lanerako baita ere. Eta hortikan dator. Eta gero jarraitzen dezue arraza horrekin orduan? Bai, hori da. Azkenian jogurran sekretua esnean dago. Bai, azkenian ogilan irina dan bezala, jogurran esnea. Hori da. Orduan guk hori, bai gure ezberdintasuna, arraza, behien arraza eta alimentazioan dago. Alimentazioei behira. Nola kudeatzen dezue behai jaten dutena, zuek ekoizten dezuek, arriten dezuek... Egia esan Donostian gaude, bai. Nazu, bihotzak edo eta lauki txikitan, bale? Zatituket? Bai, zatitu zure modura, eta... Esan. Alimentazio guk Donostian gaude eta oso terreno gutxi daukagun. Bai, ondarretan ezin da gari lan dago, ez da? Ez. Artuare ez. Hori da. Mekatxiz la mar, danak iri jantzako prestauta dakauta. Ia. Eta... Gure behien alimentazioa izaten da urte guztian berdina, eta da materia noblez osaturiko nasketa legor bat. Bale, ze nahi duzan materia noblez esaten desunean? Hori, materia noblez azkenean ez da pentsua, baizik eta bada artoa, bada alfalfa, eta horren nasketa, osea, materia horien nasketa legor bat. Bale, bai. Ez dala zeozein dala prozesatuta, ez da pelet batatea datak ez baizik eta... Hori da, dia produktu naturalak... O artu osua, hori da. Gaur egun asko eramatea eta aragitako egiten duenak ebai asko kasidia hartua egiten, ez da? Hartuain, eta gaina ez baizik eta hartuan alia. Hartu guztia txikitu, ez da? Bai, eta gero silotan egiten da. Eta gero silotan jarri, eta esaten due asko gustatzen zaioela freskotasun hori, ez da? Bai, guk adibidez silorik ez diego ematen. Siloa fermentazio bat ematen da siloa egitean, eta horrek batzutan... Ezin zaio dana hortik eman behintzat, ez da? Ez, batzutan arazo batzuk eman ditzazke, badaude Frantzian eta denominazio batzuk, aztaiteko denominazio batzuk adibidez, siloa ematea debekatuta daukate. Gero batzutan butiriko arazoak, eusai itxarre arazoak eman ditzazkelako. Azkenean guk asko zaintzen dugu, gure esne hori guk elaboratzen dugulako, orduan azkenean asko zaindu behar dugu. Bai, eta gaina etekina, eta gero ze jogur motateatzean da hori gaina zuek ikusten dezu, eta zuek bakizuen nindinua ibilidan, ez da? Bai, azkenean gure alimentazioa asko ze garestigagoa da, baina etekina hobia azkenia. Bai, hori rentabilizatu behar dago. Hori guain lauki txikitan indena. Lauki txikitan. Hore bai, ikusi zuen, zesan duen, eta ikusi zuen ondo moitzun arantxa labana, Tita, erraz. Bueno. Ondo. Eta nola eraman dezue
prezioen igoera. Hori esatezan, ez da? Ezkenian pentsutan, gasoilan, danian nola iodan, ustiategik asko garazua zekaten, pentsu erosteko garaian, ez da? Bai, zu pentsa azkenean... Bueno, erosteko baino patzeko garaian, ez da? Bai, zu pentsa azkenean industriak jartzen badu esnearen prezioa, eta zure kostuak gora baldin bai joazti, eta prezio hori ez baldin bada igotzen, galeretan airia asko... Etikinetan jutela dana. Hori da, lanean, eta hori ez da sostengarria. Azkenean horregatik da garrantzitsua, eta guke autu hori egin genuen, guke salmenta zuzena guke gehonek egitea, eta horrela guk kontrolatzen dugu. Pentsua jotzen zait, jogurra jo inberdet, ez da? Bai, saiatzen gara azkenean dana ez da... Bai, mantentzen aldaun neurrin, ez da? Hori da, noski, baina bai, azkenean badaude igoera batzuk, transmititu berriak dianak, bai jogurretan, eta beste bizitzako beste arlotan egiten da bezala. Dudi gabe. Bueno, eta jogur industrial bat eta jogur natural baten artean errez hautatuko zenun errez ikusiko zenun zein dan zein behitu ditxoen gauza tingo dezu guantxe ikusiko dugu hori egit jadan ingo deuna da, laberatu labian sartuko deu ja nasketa guztia indet, ikusi zuese simple, nasketak in, eta listo, hoi barruan dakau, eta hemen dakat nik bi jogurra prestatuta, Arantxa, dakat joko bat zuretzako. A ber. Bueno, a ber asmatzen zuen, gaina potetik atea ditugu, bestela garbita argi ongo zan. A ber, hola ikusita, zu baldakizu, a ber, hemen kamera gondo ikustuen, zein dan zuria, zuetako batetik atea deu, eta bestia da industriala. Bueno, Begi biztan bakarrik ja zehozen abertzea, ez da? Bai, zerbait bai, baina, igual pixkate usainduko, eta berre... Vale. Zeiruitzen. Ikusmenak indage usaimena, utzingo dio, venga, eman usaimena. Egia esan ikusmena bilatxurilla dira, eta... Bai, testuran azkenean zehatzen da, baina... Usteizu bihatza sartzen nazu. Bai, txikilla, Bai, hartu goiara bat. Etxean alatxe ingo nuke, dudari gabe. Nik ere baita estatu nahi dut. Nila, badakit. Bai, ez da? Segituan. Bai. Hasierako zen ikusten daia paretean, krematxuk dagola, dana krema bat egin ja, eta hau ja, pixkat poskatuago ikusten da. Bai. Eta gero saborean ez daka zer ikusirik. Zeiruitzen. Dudi gabe, zein da zuria? Hauxe. Hau krematua, zerati da bain krematua? Batitu indu, ez sartu, igual emulgente batzuk eta zea sartu jo ere bai behaiek, ezakit, ligatzeko bezala? Bai, zu pentsa, esne industria juten danean, iten dutena da esnea bai alde batetikan homogenizatu eta bestetikan estandarizatu. Bai. Homogenizatu iten dute nata ez gora juteko, eta estandarizatu iten dute, azkenean jogur guztiek proteina berdina emateko, grasa berdina emateko, berdin juteko. Guk adibez, hori ez dugu egiten. Ja, zuena igual sasoikoa da, eta igual batzutan pixka proteina gehiokan, bestetan segun behiak zeman dizun, ez da? Hori da, sagar bat bezala. Sagarrak baduka bere balore nutrizionala, tabletan badago, baina ez bi sagarrek beti bateko ikiko da zukre gehiago, edo ez, pixkate... Segun nola marduldu dan, edo eguzkitan egon dan, edo eltzali dan, edo... Eta gila zan, bai, naharmen duen nik bai zurian sartu etenien jogurra etorri zait, eta hemen beste zerbait etorri zait. Bai, hori da, beste sabore o jogurra pixkate, eta nola esango nuke, ez da horren freskoa, ez? Gurean sabore freskoa da. Eta hori igual pasteurizatuak eta bota dioen, igual esterilizatu iten du esnia, zuek pasteurizatu iten dezu eta hor dune bai gauza honak eta txarra juten zaizkie? Bai, azkenean gero, eta gero batido hori edo zen, oin modan dago ere guk egiten dugu modu tradizionalean. Guk egiten duguna da esnea pasteurizatu, baino marian, 80 gradutara heltzen da, 45 jaisten dugu, zutzen dugu, fermentuak bota eta enbasatu. Eta hor daukagu ordu terdi enbasatzeko. Behin denbora hori pasata ja fermentazioa azeleratzen juten da, eta ja esnea loditzen dijoa. Eta gehiagi loditzen zaizue? Hori enbasatzeko, hori da. Eta beste era bat da eitea, esnea egosten dan o pasterizatzen dan kuba hortan, hor utziko bagenuke fermentuak botata 3-4 bat ordu,
ba, ingo genuke jogur handi bat, digamos. Eta gero nastu, eta gero enbasatu, eta hori da. Gukiten dugu hori, lehenoko eran, jogurra iten da ontzian bertan. Hor askotan notatzen da, pototxo bat irikitzen dezunean, eta goian geruza badaka, ez da, nisa, eta batzutan gehioak eta bestan gutxio. Eta nitet geruza bazter baten jarri, dena jan, eta gero premilua. Hori da, bai. Hori da gure desberdintasun bat, gure jogurra urdinak irikitzean, kapa hori, nata kapa hori. Claro, urdina osua da. Berdia ez... Desnatatua. Desnatatua da, eta hori kenduta daka. Hori da. Eta gero badukagu, desnatatu hori kentzen diogun nata, egiten dugu pasteurizatu ere, eta mantekila moduko bat egiten dugu. Egiten zezun, gogatzen naiz, nola ekarri zenun bere garaian, eta zeko erradian krema deitzen dela, mantekila ez dela deitzen, zeatik ez da iristen porcentaje koipea inbestea, ez da? Hori da, bai, normatibak eskatzen du 182 materia grasa izatea, eta honek dauka 160 marra. Bai, ikusi, probatu inberrezu gonako krema, ze goxua dan, goxian tostadetan eman, Hori da. Bueno, hau dena esan da, aurreatu deu pastelana, hau ingo deuna da, beitu, hau sartuko ditugu, hementxe, gurinakin martxan jarriko ditugu, eta bitartean jungo gea reportai bat ikustea. Ados? Eta zehazki jungo gea aparola zarra baserrira, eta akutziko izkigue, bertako zagarrak eta zagaztiak. Oazen ikustea. Kaixo, Joseba, Gema naiz, hemen errentekitikan, aparola baserritikan, oan sagarrak biltzera gungo gea. Baserriak 100 urte dazka, hemen bizizian, Jesus Mari, Beru Gurasu, Kanaiak, Reba, ni jaio nintzen Hernanikoa naiz, kalekoa naiz, inonea torri nintzen. Ezkondu nintzen Jesus Marikin, ja 40 urte eta gehiago, mentxa gaude, gusto ba. Beti izan du da sagarrak eta animaliak eta baserria gustatzen zait, asko gustatzen zait feria jutia. Ferietan saltzetugu etxeko produktuak, porruak, piparrak, sagarra eta gustu biltzen, ez? Bueno, hasi nintzen hemen, sagarra biltzen baserrin, Jesus Marikin ezkondu nintzenean, eta gero hasi nintzen lanian, sagardotegin, egiluxe, errenteikoa, dala 8-9 urte, eta hor segitzea dugu. Hau da, batzuk esatio sextua, guk esate du zaria, hau da kizkilea. Honekin gehiago gustatzen hau eskuz baino, porque harta, ez dut makurtu berri gehiagi, honekin ondo biltzen naiz. Betetze sextua, bueno, ez da 2 minutu ike, 6 betetzen dut. Sagardotegian, juntatzea 5 laun, ni naiz emakumea bakarra, eta bueno, asko launtzea eta gizonak, Gerri jantzako eta gorra da. Sagarrandoak ez dute urtero ematen, urte batien bai, bestian ez. Gutxi donian, ozaketen ben 1000 kilo igual ez da leitzen, baina asko donian igual 15.000 kilo leitzen da. Biltze dugu goizian 2.000 kilo, eta atxaldian beste amazte. Guan hasieran hartzen dugu lurretikan, porque lurre bestela iten da asko usteldu. Gehoia bukaerako lentxio itxe deu arboletikan bota. Ezkau sarra klase asko. Sar txurila, sar zabala, San Juan sarra, biltzen txugu dena eta iten dugu sardu. Sagarranduak ondo eoteko lan asko du. Gizonak ibiltzea zuatziak zehatzen, adarra guztutzen eta pixkat txukuntzen da lan asko enber da. Sagarra asko dago aurten, ezin da utzi asko, porque usteldu jendia, lehen usteltzen nahi da eta uste mazu gehi usteltzen dira. Aurten guzta, sagarra asko zan, baina asko eroi da, eta usteldun da, urrian, asko. Bueno, ikusi zuten nola biltzen dan sagarra aparola baserrian. Joseba, hemen nago zure zain, nahi zuen etorri. Bueno, agur, Joseba.
Ai, ama, Gema, zudakazuzu fundamentua, Ikusetu ze askar jasotzitun zagarraketa, Eta egia esan, ze maitasunakin esaten dezun dana, eta nola goxatzen dezun. Horrela izan behar du, ezta? Bai, noski baiet. Dudik gabe. Bueno, bezarka da handi bat, eta gu gurian jarraituko dugu. Hemen dakauna da, ja zagarrak martxa hartu due gurinetan, ingotena da azukre bota eta karamelizatzen hasi. Eta hemen inberdeu kranbela martxan jarri, bale? Ingo deuna da, emango izute bai hemen bol bat, ni uste honekin nahiko izango izula. Bai, nik uste baiet. Eta esan duna, lehen da bizi lehorrak botako dituzu, bai irina, baitare almendolen irina, azukre, eta gero botako zu gurina, eta hasiko zea eskukin azten, lasai. Ez den nahi masa kompakto bat ustia, pixkat, solte gehatu behar du, bale? Ederki. Venga, eta aldi berian ikun gonez, behitu intxaurrak eta hauek labanak imosten jun gonez, txerik txarraka. Bueno, baina horrena zagarra zurituko eta. Oso ondo. Bueno, eta lehen esan diguzu zure gurasok eta nola iritsi zian baserrira. Bai. Zure gurasok martxan jarraitzen dute? Ama ja jubilatuago eta aita nominan daukagu. Nominan dakazu, Jubilazion aktiba. Hori da. Eharra, fina, langile fina eukiko zuen, seguru. Dana dominatzeuna. Nola izan da aldaketa hori gurasoetatik zuena? Noizin dezue aldaketa hori? Nola izan zen? Bueno, mentzatzen dut txikitatik hor bizi izan zeate? Ustetegiko baserri bertan? Bai, etxe bat baserrian aldamenian gurasoak etxe bat egin zuten eta bertan jaioa gehagu. Eta azkenean, behaiek asitzenen jogurrekin, nik uste nire lehen lana anai gaztea zaintze izan zala. Bai, eta gero pixkanaka, jonginean responsalia handiagoak hartzen. Ze muskoa zan anai gaztean, neria bezala tokatuko bat ez harra bana. Ni bezala guaizango bazan. Zer bat anai arreba zeate? Lau anai arreba, bai. Mineska eta bimutik, nintzarrena. Eta zuzarrena zea. Hori da, bai. Zen bat jarraitzen dezu eguantxe uste? Borain, bi aizpak segitzen dugu. Bi aizpak, bale. Bai, oin dela 5 urte hartu genuen, enpresa erosi genien gurasoei, eta hortikan, pixkanaka, Eta nola izan da transizio hau? Zuia garbi zen eukaten, o etxetik atea zeate eta gero bueltatu zeate, o nola izan da? Bai, bueno, danok ikasketak nik biologia diplomatura egin da daukat, eta gero elikagaien zientzia eta teknologian lizentziatu nintzen gazte izen, eta gero, bueno, jo naiz formazioa pixkanaka haunditzen ere, azkenean beharren arabera. Bai, gero kurtso espezializatuak, eta... Bai. Eta gero bestela, gehiena etxien pentsatzetik hasi ezuela, ez da? Bai, hori da. Unizan zeate beste jogurtak dituen beste enpreseta olako irterak eta historiak, edo... Ez, beti, hori aita hasi izan bere garaian, beti esaten du autodidakta izan zala, eta baino ez egia esan guri jogurrak iteko formulaia pasatziguen eta esate izuten azkenean sekreto handina esne kalidadean dago. Azkenean jogurra ez daka misterio handirik. Orduan behin... Fermentok bota, dala beste atzoko jogurra botatzia, ez da? Bai, gutxo hori da. Hori da. Eta orduan, eta beste bi anaiak ez dia sartu bertan, ose? Hori da, bai, orain ez daude enpresan ez. Egon izan dia, danok pasazeaten bertatik lanetin. Zu pentsa, guk azkenean enpresa familiarra izanik, denok hartu degula parte enpresan, eta esate izut aurrena anaia zaintzen, gero produzioan batek jogurrak betetzen, bestia tapa jartzen, danok lagundu berri izan dugu enpresan. Pentsatzen dut azkenengo urte hauetan, aldaketa desente ondala jogurrak nola kudeatu, potenziak, ez dakit mekanizatu ezuen, nola kudeatu ezuen. Bai, makinana, hau bai. Horrela da bikain, ezin hobe. Nahazu eskukerrazkan garbitu bain, eta gero ingozuna da intxaurrak eta pistatxo botako izkiozu labanak inmoztuta. Osondo. Nesan dezu nola potek danak eskuz, pentsatzen guain eskuz eta horiek ez dituzu izten, ez da? Ez, horre, oain dela 20 urte erosi genuen Eltona, dala jogurra enbasatzeko makina bat, horrek azkenean iten diguna da. Hau ezia da, eta nahi zuenekin bukatu garbitzen. Bai, hori da. Eta hori da makina termoformadora enbasadora bat. Eta horrekin betetzen ditugu, horrek boteak beak egiten ditu, makina berak. Eta horrekin... Plastikoa jartzen eta botiak egiten ditu? Bobinak, bai. Bobina baten etortzen da ontzila. Eta beak termoformatu iten ditu, eta ja betetzen ditugu... Osa, bero baten bitartez, molde batzutan sartuko da, egiten da. Haizea berotu, eta jateatzen dira ontzilak, gero ontzi horiek betetzen ditu, eta gero tapa jarri, itxi,
korteak eta prekorteak, eta jateatzen zaigu, digamos, enbasea esne fermentatuarekin. Vale, ja lauko kito horietan, ez da? Hori da, eta gero horiek beste 4 ordu edo labean sartzen ditugu, 45 gradutan, eta hortikan ja hotzera eta dendara. Bikain. Eta bueno, jogurraz gain, ikusten dut produktu gehiago itezuela, nire esan duen bezala, krema, ze jogur, mota, kontatu pixkat zenba gauzet dituzuen. Bai, bueno, guk segitzen dugu modelo tradizionalian, bai esne osoakin, urdinak diana, desnatatuak esne gaini gabe, eta desnatatzean kentzen diogun esne gainakin, lehen komentatu dugun esne gain krema, hori da. Dala, mantekila moduko bat, baina grasa gutxiagorekin. Vale. Produktu hau guztiak, nundik noa, badakit merkatu txikitan... Joseba, zengo itut zatikatu. Nahi duzun bezala, nabazu, o labanan azpikaldia jarri golain eta gola puskatu, edo ere bai labantxua hartu eta xerratxuak moztu eta xerrak botako ditugu. Nundik noa moitzen dezue produktua? Badakit guri jatetxea eta obradore askotan ekarri deula, baina badakit bai denda txikitan, ez dakit supermerkatu handitan, zenbat lekutan dakazue. Ba, guk azkenean reparto eta banaketa guk zuzenean iten dugu, bai jogu 5 furgoneta ateatzen diala egunero banaketak itea, bai denda txikitara eta supermerkatu batzutara ere, eta gero online ere saltzen dugu, bai dugu, bai Madrilen. Goenaga esnekiak eta online dakazu zuen... Hori da, jogur goenaga, eta gero azkenean jogurrakin batera beste hainbat produkture saltzen ditugu. Bai, badakit iparraldeko gauza batzuk, eta kontatu ze gauza gehiago dazkazuen. Bai, iparraldeko gaztakin, bai, ja 38 urte amazkigu, agurretxeakin lanian, eta gero azkenean beste jogurrakin, jende asko eskatzen du ez, jogurra marrubizko aiteko eta bate beste, eta guk azkenean nahiago dugu guk jogur naturalean zentratu, eta gero saborea sartu nahi baldin badio bakoitzak, mermeladan bat, edo fruta freskoa, edo azkenean gehigarri hori aparte saltzen dezue. Hori da, oestia, edo bai. Eta hori zergatik hartu zuen den produktu hori denak, jogurrakin bakarrian entzalako nahiko, edo nahi bai gehiago gegatu zalako lanian, edo... Zu pentsa azkenean jogurrak eta esnea generalean prezioa oso txikia da. Bai. Eta orduan azkenean zerbitzua bideiak ere rentabilizaten berria eta fakturatu behar da. Ez da besterik. Zan kudeak eta hobeto eta fakturateko, eta ja noala area eramaten dezera gehiago, ez da? Bai. Eta egia esan horrek lagundu digu ere, urte hauetan aurrera egiten ere. Bai. Ona, bueno, zenba gauza matituen egunero eta fresko-freskua. Gaina jogurra egun berdina ematea, ez da? Egun berdinean, urrengo egunean. Indadaunian, ostu danian, eta... Hori da, behar du 24 ordu horiek, behar ditu, digamos, pixkat estabilizatzeko. Beste latantzan da, humuzan, eateko jogurra, ez da? Hori da, bai. Zenbak lagunen artean kudeatzen dezu hori dana? Zan dezu 5 furgoneta, ikuluak, danak... Bai, momentu honetan, 20 pertsona gaude lanian. 20, Bai. Ai, ama. Bai. Erra, ekipo... Bai, lantalde, polita daukagu, bai. Egia esan. Eta behar da, azkenean gero, baserri mundotikan pixkat, zen beti esaten da ikuluan oporrak eta bata beste, eta hori dana, turnuak, eta dana egin berra dago danak... Behin ondo esan dezu bezala, nola kudeatzen dezu hau? Zenbat, adibidez, aiz patabillo zaudete, zu gehiago ibiltzea reparton, beha ikulun, papelak, nola iten dezu hori dana? Bai, lantaldea ondia daukagu, baina bai, aizpa arduratzen da gehien bat, produzioaz eta administrazioaz, eta ni arduratzen naiz gehiago, bai, ganaduaz, eta bueno, ganaduaz aita laguntzen dit asko, baina gero banaketak eta hori dana, ni arduratzen naiz. Eta bellas aparte, pistatxoak ere, ez? Bai, pistatxoak ere, nire bai zagarrak bai botako ditut hori, zagarrak bai botako ditut belaiteko. Bellas aparte, baserrin bertan. Pentsatzen dut baserrin animali gehiagiko dituzuela, ez dakit pentsatu txeako olioak, arrautzak iteko, ez dakit untxin bat, ze gehiago dakazue? Bueno, asto bat, baukagu, Julia. Julia. Bai, arek bauka izena. Eta gero, olioak eta eukizan ditugu, baina azkenekoak azeriak eman zitun. Mekatxiz lamar. Bai. Eta ja gehiago ez ditugu jarri, baina bai. Eta ibilida azeria etxe onduan, Nola dan baserri mundua, Kanpotik ematu aize polita, belartazten, txekorra jaio, hori indala, hil indala, geho bestia, olio, zapelaitza garrapatu digula, untxik, besto, tomatia, arroña harrapatu diola, besti, egunero zerbait bada. Egunero zerbait ingabe. Bai, oso zaila da baserrian dana
Lan guzti bukatuta oia jutia. Etxia txikila da, lasaia izatea, imaginatu, zerri bat, landakin, baratzakin, animalikin, teilatua, dana ikasi behar gaina hor, ez da? Bai, Jakin behar da, albañilia, fontaneria, eta netik izan behar da, Ai, ama. Bai, hala da. Bueno, eta... Esan dezu astuak izena bakala, behiek eta izena eta jartzea diozue? Normalean ez. Baten batiagian bai, baina ez daukagu ohiturak behiei izena jartzeko. Animali dia, eta pertsona gizaki beste batzuk gauza bera, ez da? Bai, saiatzen gara ez humanizatzen gehiegi. Bueno, hemen indeuna da, bakizu ben, txakoli pixka bota jot, deseitzen nahi zaigu, ingotena da, txakolin hau lurruntzean nian, kanpo batea eta kanela bota, eta txakolina bota diola, getairaino jungo gea, Txomin Etxaniz upategian egon gea, eta gaur egongo gea, Mikelekin, guazen bertara. Kaixo Joseba, Mikel Txoka naiz, Getarian aurkitzen gara, txakolinaren erdigunean, eta gaur gure upategia ezagutuko duzue, Txomin Etxaniz upategia. Enpresa familiar bat da, eta gure familian dugun dokumenturik zarrena 1949koa da. Bertan, Domingo Etxaniz agertzen da mahastiak zituela eta txakolina ekoizten zuela. Egia da, azkenengo 50 urtetan asko aldatu dela txakolinaren ekoizpena, bai nire aitona zenaren garaitik, 1980 arte, eta ordutik aurrera jatorri zendapena sortu, eta azkenean nire aitonak 8 hektarea mahasti erabiltzen zituen txakolina egiteko, eta momentu honetan bai gure mahastik eta erosten dugun mahatza bertako baserritarrei 71 hektarea erabiltzen ditugu. Bete-betian matza biltzen ari gara, eta azkenean guretzako urteko garaiek importantiena izango litzateke. Gure kasuan, bai hondarrabi zuria eta bai hondarrabi beltza erabiliko ditugu, gure txakolinak ekoizteko, bakoitza nahasketa desberdinekin. Bi mahaz hauek elkarren artean desberdina dira. Mahaz zurian kasuan, azidez altuxea izango du, eta mahaz beltzan kasuan, azidez hori bajuxea izango da, baina bai konplexutasun handiagoa emango dio txakolinei. 2023ko usta komplikatu xamarra izaten ari da, bai udazken eta udaran izan dugun eguraldi aldrebesagatik, bai ezetasun handia, bero handiak, baina bueno, urtero bezala gure lanarekin saiatzea aldean matzik eta egokiena upategira eramaten. Gure mahastia gehien bat Getarien daude kokatuta, eta honek esan nahi du itsasotik oso bertan daudela. Honek bi gauza berezi emango digu, bate izango litzake bertako salitre edo gatz hori txakolinean aurkitu dezakegula, eta bigarren izango da, matzan heldutasuna oso lasaia izango dela, gure temperaturak ez direlako oso altuak. Honetanak txakolin fresko eta eran erraz bat egiten lagunduko digu. Matza bildu ondoren, mahaz guztia upategira ekartzen dugu, bertan lehenengo pixatu, eta gero, buelta eman, alea eta zuztarra banateko, eta gero, ale hori selekzionatu ondoren, zapaldu txiki bat eman, eta tolarera sartuko dugu, beraien muztioa ateatzeko. Muztio guztiak elkarren artean banatzen saiatuko gara, eta denak nahazturik daudenean, irakiten hasiko da. 21 egunez irakin eta txakolina lortuko genuke. Merkaturatzeko beste 2-3 hilabete utziko dugu ontzian, eta pixkanaka botilaratzen joango gara. Gure upategiaren ekoizpena gutxi gora bera urtean 650.000 botilakoa izango litzateke. Orain, ekoizten ditugun txakolin ezberdinak dastatuko ditugu eta zuei erakutsiko dizkizuet. Gaurkoan 4 txakolin ezberdin aurkeztuko dizkizuet. Gure txakolin zuria, gure txakolin gorria, Teixa txakolin heldua eta Eugenia aparduna. Txakolin zuria, txakolin gazte eta fresko bat izango litzateke, alkohol graduazio baxuarekin, eta bere ezaugarri nagusienetako bat, bai azideza izango litzateke eta baita karbonikoa ere. Ederki uztartuko litzateke bertako antxo edo atunarekin.
Urrengoa, gure txakolin gorri izango litzateke, 2011an hasi ginen ekoizten, bertan zuri eta beltza erabiltzen ditugu 150ean, lortuko dugun txakolina, txakolin zuria baino freskoxeagoa izango litzateke, azideza pixka bat basuagoa bai du. Ederki uztartzen da olarroarekin. Hirugarren txakolina, teixa txakolina izango litzateke, irakitea egin ondoren, 5 hilabetetan, akaziazko barriketan heltzen da. Honela, txakolin konplexuago bat lortuko dugu. Ederki uztartuko litzateke Getariako parrilla batean egindako arrain eder batekin. Amaitzeko, Eugenia aparduna izango genuke. Tradizional erara ekoizten dugu aparduna. Botilan 3 urtez utzita. Bueno, bai, Joseba, plazer bat izan da zuekin izatea, eta badakizuen nun gaude. Txomin Etxani Zupategia, Getarian. Aio! Ai, ama, Mikel, ze paraje ederrian zaudeten, Eta ze txakole harrak iten dian, Egia esan, dela, 30 urte eta hola beti txakolin hartuta, bihotzerriak eta beste, eta guen hain beste hobetu dira, Dana, gire bai, nola iten dian, burnizko lehenu itezian, egurretan da bestia, eta guen zea iten da nola da. Zetateako, inoxidabletan, eta dana kudeatuta, eta hotzakin, da noiz jaso, eta dana ondo hartu gradua ziluak, eta familia arrazeatea, ondila, eta hoi da hoi, lur morduak azuena. Jarraitu lanian, eta gu gurian jarraituko dugu hemen koxinatzen. Gero arte, Mikel, eta kuadrilla. Bueno, gurian jarraituko dugu. Hemen indeuna da, indun kranbelan bota dugu frutu lehorrak eta zagarrak, inberdezu dena naztu, eta hori ingo dugu sartaian. Sartaian ingo dugu, bale? Azpitikan ondo naztu. Igual eskukin, igual hotzak berri opeauta gehatuko zaizu, ez da? Bai, ez. Emango izut, bi mingaina. Bikin hobeto emodatuko zea, sardezka bat pixka gogorro dagoela igual. Venga. Hori, lau eta eman, bertara botako dugu, eta kranbela martxan jarriko dugu. Indeuna da, atea pastela, labetikan. Badakizue, telebistan magia iteala, eta hoi onda, ordu bete, ostutzen. Bestela egongo zan oso moitua, eta kostatuko zitzaigun, ateatzea, behitu haber nola gatu zaigun, Inberdeuna da, lehen da bizi, hau atera, goraka, haber ateatze zaiten. Azkarri zan dut, daño. Berak atea berdet. Bai, hori, mas bale baina que... Bai, bat, atera de beraka, eske hau da hilda sartu horrela, edo horrela. Eta, zeon, arrela. Bueno, inberdeuna da atera, eta behitu ze pastela erreixa indeun jogurrana, eta ze gauza, simple eta goxua, Hau da, xamurra, behitu lagunak, eta ingo deuna da, hemen txeutzi, gio moztu, eta platera eratzeko. Eta hemen ingo etena da, kanela pixka bota, ja batian dakat, eta kranbela martxan. Dana bideratuta dakau. Bueno, Arantxa, leheno esan dezu, itzen dugu lehen da biziko belaunalditik bestea, zuena hirugarrengoa martxan aldao, zenba seme alaba dazkazuela anaien artian? Bueno, nik bi seme alaba jut, Malen eta Pello, eta gero anaiek eta badituzte beste 3, eta aizpake beste 2 ditu. Vale, oza, kuadrilla arrazeate. Belaunaldia, lanen jarraitzeu zuen bezala, beste ume zaitzen, gauzak iten, baserrin bizi zeate? Bai, gu baserrin bizi gea, eta, bueno, ja nire semalebek 18 eta 16 urte. Oia, ez diaumiak oiek, Horia, eta, bueno, bai, haitzen dia pixka bat, Malen merkatuan bai laguntzen eta haitzen da, eta baita Pellore bai. Banaketan eta behar danean eskua botatzen dute bai. Bikain, bueno, hau ingo duena da behitu. Horrelaxe, esatean, hola botako dugu. Oso Eta hau jungo gehiak geho, palakin pixka moitzen, kranbela ondo iteko. Gio ingo dugu, 2 edo 3 urratzetan. Dana batea botatzen badeu, gehiagin izangoa. Emango jotena da txitsa pixkatorrei, eta egurrian, Eta ikullua, baket ikullua berritu ezuela, onditu ezuela. Onditzen aigea, hortan aigea, eta kontatu pixka zergatikan eta zein dezuen bertan. Bai, guk baitugu 2 robot jarri ditugu behiak jiztekoak, 2 robot. Horrek lanak asko aurrezten digu, egokitzen digu lana, eta azkenean lekuak eskatzen ditu, 2 robotak eskatzen ditu, 2 ikullu izango balia bezala. Eta horren egea, pixka eta onditzen, eta
Gero baita ere, Europatikan etortzen dian legeak geoz eta Zorrotzagoak zorrotzagoak dira, eta beste baldintza berriak eskatzen dituzte, eta orduan Vale. hori dana adaptatzeko eta... Dana, behian ongi izatea Hori da, hobetzeko, ez hori da? da. Ze ona. Behiena eta langileena. eta langileena, hori da. Importantia ere, Bai, bai. Behaiek ondo goteko, eta noken bergea ondo tara. Hori da, Eta hori- zezan behar nizun, adibidez, makina horiek guain arte, zuen gurasok beti makinaz jartzen zuen, eskuz jetxi izan due, edo guain jarri zuen makina hori sartzen da Hori beia da. bere gerrikokin Hori eta da. detektatzen dio, pentsu Hori da. pixka bota eta hor gelditzea, Hori ez da. da? Bai, hori da. Bueno, Gureak- belar pixkat, hola Bai, botatzen da. gurea dian nik uste esatute munduan bakarrak, robotak pentsurik ematen ez dionak. Bai, Bai, Eta hor ze botatzen diozue? Ezerrez. Ezerrez? Beraiek, bai, ikuluan bauzkate bi zona, bate etzateko zona, eta bestea jateko Bai. zona, eta ura dukatena. Eta orduan, zirkuituan ibiltzen dira. Vale, orduan Orduan- urea jun behar duenean, handi pasa Hori behar da, dute. jateko jumar dutenan, bertatik saltzen dira. Aitak beti esaten du beti danik, inoiz ez dio pentsurik eman, behiak jeisteko daunean lasai joan behar dula. Eta Bai, orduan- nervioso jartzen bada, Hori ja, da, eta ja ez pentsua dita baldin uite badago, igual pentsuakin. hori da, ados, badago, ados. no ez dago, no gutxi, edo bukatu baldin bazaio edo, ansiedade bat sortzen zaiola, eta inoiz ez dio, nik ustez bakarra, gudakigula bakarra da munduan, Ze ona, ez diona ze jartzen ona. pentsurik Ona. robotean. Eta Bai. beste gauza bat, guain ibili da bat beste euli arraro bat behiai Bai. sartu, bueno, rumiantiei, ez da? Bai. Zeatik, jendiei eukitu Bai, arazok eta jartzen zaiela gerrilla o jagak eta ezin dute jan eta gaixo garri eta bertan katu berak. egiten dira, bai. Ba, guri suertez ez dugu izan kasurik, Ze ona. baina bai gertun izan dira kasuak, argi utzi berda ere, horrek ez daukala ez dara gizakiantzako arriskurik, Vale. eta gero behareien artean ere ez dala kontagiosoa. Vale, Ez da, euli orduan- horrek harrapatzen badio ematen dio, Hori behi da. transmititzen dio, eta Hori da. esorratu iten dio. Hori da. Hala Ez dira izatea, hala izatea. histori politiak. Bueno, hau, bagoaz, txirrik Bai. txarraka, Denboa pixka berri Bai, izateu, ez, horre tostatu inberko Bai, duza. tostatu inberdu, gehiagi bueltak ebiltzen baga, ez da tostatzen utziko Hori da. dugola, gio bueltak lehengo jau, eta bitarten, behitu, hau, ja, listo dakau, dena desein baino hemen utziko dugu, desein baino lehenuo, hau alko zan birrindu eta konpotatxo batin, eta konpota Bai, bezala, baina baina nikola horrela, bai. nola ondo garbitu deun zagarra, hola utziko Bai. dugu pusketetan. Oso Platera goxo hartuko gelditzen oi moztu eta gainen jartzeko, bale? ondo. Bueno, hau txegarriko deu, eta, behitu, nahazu erakutsi, krema nola dan jendiai. Bai, eakutsi hartu, iriki, eta eakutsi jendiai nola dan krema hori. Ez dezuenak ezautu probatu zazue. Benetan goxua data. Eta gaina orain etiketa hauek, Bai, dia Hong Compost deitzen zaienak. nola? Hong Compost. Hong Kong Post, zertan datza horre? Hori da. Hauek 6 hilabetetan degradatu iten dira. Ah, Bai, vale. dauz. Ah, ze ona, osea, ez da plastiko, Ez da plastikoa. da biodegradabilia. Biodegradablia, hori da. Ze ona, ze ona. Hain probak Horta egiten egea. junbiarko ginen danakin, Ne batzutan, eroskitik ateatzen zea karrua egin, da zatezu, zer dakaten, janarik ja, Bai. o gaitza, Hori da. Ai, ama. Ondo, ba, ze Eta- ideia ona. Usaia eta dana, dauka laktiko usai bat. Ne, da, estatu pixkat, ikusiko, bai, hori da, gazta krematu eta mantekilan bitarteko bat Hori da. izango genuen, Bai, jende askori gogoratzen dio lehen etxetan esnea gosten zanean, Bai. sortzen zan esne gainori. Bai. Bai. Oh, ze gauza ona. Ze gauza ona. Ni gaina, guk etxen betitan, aitatik ikaset, gurina etortze zanean, gurinare dastatu ite genuen, nola, pusketa bat hartu, gurina ez ezaporezekan. Bai. Eta hau, grasa gutxia dukat, orduan osasun garriagoa da ere. Zenba gauzetako erabilial da? Hori da, gurinan ordez, edo zer gauzetako erabilial da? Bai, tostadetako, sukaldatzeko, kroketak ere oso goixoa gelditzen dira. Ze ona. Eta, bai, edo zertarako. Ba, ez duna probatu bakizue. Da, deitu, nundikan, esan dezu ere, bai, sari etxean iristi aldiala, bai, ez da? baita ere. Bueno, hemen inberdeuna da, baitu, hemen naiz bueltaka, baina kranbelonei gehatzi zaizkio beste 4-5 minutu hemen ibiltzeko. Orduan, gaur egun etorrikoa, eta hau gordinik ez tetelako nahi jarri hemen, itxoingo dugu pixkat, eta guantxe gatoz kranbela bukatuta, eta platera bukatuko dugu. Guantxe arte. Bueno, esan bezala, esan de 4 minutu eta 8 ongea, Bai, pixka gehiago izan du. guain platera haratuko dugu telebistalako, baina bitu guain hauek, egon bateu biguina daudela.
Da berua da hola, kore bai. Bale. Ostutzean nien, laberetik ateatzen nien gaietak egin daudenean pixka bero bezala, baina gero ostutzean nien gogortu iten dira. Daude bere puntuan. Ingo deuna da, atera hemendikan konpota pixkat, jarriko jo adibidez, hemen hola goiara bat lagungarri bezala, horrela xe, ingo deuna da baitare, beitu, kranbel batzu bota, zatean bezala loloko, venga, pixka danetikan horrela, vale? Eta kolore pixat emateko histori jai, jarriko jo bentatxua. Eta indeu, gaurko jogurran pastela, arantxangoenagako historiak ezautu ditugu, eta eskerrik asko, udan oiolako produktu errakiteagatik, jarraitu hor urte askuan, eta gu hemen jarraituko dugu errestatxua egiten eta goxatzen. Bueno, lagunak, besarkada bat, eta bihar arte. Eskerrik asko, Arantxa. Zuei, gomiatzagatik. Agur.